gure baserrien bizi zen Isiko Maria Jesus. Bai, zemerik ez zegoen eukin. Eta orduen, zemerik ez zegoen eukin, gizona hilakonean, martxoen biha duen. Da orduen joan ziren gura ama eta gura aite, nire aite, Artolara. Ni jaio nintzen Artolan. Zian, baserrien, hil zen baten bat. Nik eneun ezetu. Orduen egon zan denpora txarra. Dana, edurre, da leipo, larrabetzure. Eta ordu sendik, larrabetzu. Larrabetzu, baserria. Baina kokatuta Galdakan. Bai, klaro. Galdakon, gure etzetik, kilometro bat eskazotxo hau, dau mojoia, larrabetzu Galdakon dibididutek. Roman, Jesusa, Ameriketan dagoen, Neu Elisa, da txikiek Anastasio. Anastasio Galdakon bizi da, errekatu. Bizikletan errekatuak. Larrautzure edo Galdakora, da gero erromeri dabe zorrontzara, da bizikletan goko joaten gintzen zen, Ampuero erletxetako esetu zein donzuk, Ampuero, baren alabia nire intima mia. Ondino bizite hilari gure. Zen ni ondo ibiltzen nintzen, bizikletanik, aiteri, nobioak izin gintzen zenean ire baziten ontzen, euk. Don Pedro Zufia zan inspetoria. Eta etorten zan, da gure eskolaan, egoten zan, eskola bat ezitzen zan mutilientzat, da beste eskolia neskantzat. Bai, beti eskolak, igual berrogei, suponiendo, berrogei entzat, bai, igual egoten zen, eun. Bizikleta amarilla. Zelangoa zen bizikleta. Guardabarroak, kromeute. Zegalion egon zan, nire aiztia, Edurne, izin zen nobioa Angalloko Juanes Mikel. Mikel, gizon guapoa, begi berdeak az da, majoa. Da, harik arreglatu hostien niri bizikletia. Kobreu bapes, Kobreu bapes, bai. Bizikletia egon zan, joan itzen Galdakora, da Galdakotiko inoen okelia eta ez da izerra ginduzten amak. Da koit, joan itzen. Da izin zen udia, behirroa. Da han zera agirren barbat egon zanen. Plazia, da hasiten zan, orduan ez daiteko txaleta urrutiko txeak, Valerianok. Esonbi. Da ni joan nintzen da, baite soa handatorrena bizikletan. Da ni nire biziklete horregaz, zelan igongo deuen hau aldatza. Aldatza, nik hain kantzut egon nintzen, esan nuen, koik behar bizikletea eskuen, eta aldatza oinez. Entzun neuenean, zelan bajatuko nintzen bizikletatik. Da, gero, txaloka, honek gizon madariketuak. Zanean, Don Pedro Zufia. Don Pedro Zufian, maestria bakizu zeitu eskun, zabaldu bentania, da bentanatik, atzekoldean, basoa. Handik, iros al monte, unbiak, bentanatik. Bota, inspektorez ikusteko horren beste unbai. Ai, bueno. Doña Maria Luisa, kotxe txuen, da ni posika umiagaz. Klasean egon beharrekoan, ana kanpoan, gerizpetan. Gerizpetan, unbiagaz. Bueno, gero beste bat egon zan, txarra barrez, zelan eukien izenak. Doña Leonor, txokolaterik izan egon. Da niri asko guzteu txokolatea. Da, klaro, esan egon txokolaterik. Da, kineuen mutil bet Bilbokoa. Blitxekaz da, mutil elegantia. Oso elegantia. Da arek ekartosten txokolatea. Baina nire amak etxiez urtetan etzetik. Ama etxe uste zubako egiten txokolatea da kastieta. Da ni balgoitik esaten entzen, ez tostela itxiten amak. Han itxitozten munen txokolatea. Da, joaten zan,
Da, holango zegoezek. Gure ama izin zen, bueno, eskolara, nik geixorik otezen egoten gintzen zen, joan egin behar iziten genuen, Da, ama noan euskola, zetripetako minetekoaz edo, venga, ala, hemen kotzutu, manzanilea edo ez da izio zer da, eskolara. Da, nik ez dela guran, venga! Brexela bakizu zer dan. Brexela da. Gut jaten gindunean, maien, eulin bat egoten basa edo, gura mamak eukituen errama bat olan. Errama bat, da, hola notezan. Euliak entzen. Euliak entzen, Euliak entzen. Brexel horregaz. Gero, Brexel horregaz, venga, eskolara, da Brexelagaz amatzetik. Amatzetik. Da, ni lotzatute. Hanketan emoten, Brexelagaz, venga, Brexelagaz. Brexelagaz.